Cafea. Ondo altzea Maitena? Bai, baina zain nago, noiz esango dut. Ze urduri da, neska, hau. Eske oso pozik nago. Arratsaldean dizuela, naiz irratitik, bigarren kafearen gure laborategitik, Tolosatik gara, zuzenean, eta zoi gozatxoa kontatzeko prest. Oso pozik nago etxera itzultzea bezalakorik ez dagoelako. Gabonetan bonboiak itzultzen diren bezala. Ui, a ber. Goiuri, egu berri aipamenik? Ez, oraindik ez, eta hasi efemeridekin. Bestela, Gabon kanta bat entuteko arriskuan jarriko gaituzu eta zautzegea. Bale, gaurko egunez jaio zen Victor Jara, pedagogo, antzerki zuzendari, poeta, egile eta abeslaria eta aktivista. 1922an jaio zen Chillán Viejon, Txilen. Un temblor de primaveras, palomita Baserritar jatorrikoa eta umezurtz goiztiarra Violeta Parra abeslariak hartu zuen ikasle gisa. Garaiko folklorearen ikerketan berari eskaini zizkion manifiesto abestiko hitzak. Hemen ahokatu zen nire kantua. Violetak esan bezala, udaberri usaineko gitarra langilea. Gerora, Isabel Parrak, Violeta Parraren alabak, Jararen hitzak abestuko zituen. Con olor a primavera. Antzerkiaren alorrean nabarmendu zen lehenik. Zeregin horretan, erantzukizuneko postuak bete zituen eta bere herrialdean zein atzerrian saritu zuten. Britainia Handian bere antzerki jarduerak egiten zituen bitartean, bere lehen abestiak konposatu zituen. Jaioterrira itzulita, Antxe Kilipaiun taldearen zuzendari artistiko bihurtu zen eta ondoren bakarkako lehen diskoak argitaratu zituen. Hasieratik Salvador Allenderen unitate popularra babestu zuen Txileko alderdi komunistako gazte komunisten militante bezala. Bere abestiak matxinadaren musika banda bihurtu ziren, bere herrialdean eta bere mugetatik haratago. La calle mojada, corriendo a la fábrica donde trabajaba Manuel. La sonrisa ancha. Irakaslea izan zen Santiagon, Estatuko Unibertsitate Teknikoan. Estatu kolpe militarraren ostean tortura zentro bilakatu zen tokian. 1973ko irailaren 11ko kolpe militarraren ostean, etengabe iritsi ziren Txilera atxiloketa masiboak, torturak, hilketak eta desagertzeak. Milaka gazte eta langile desagerrarazi zituzten. Victor Jara abeslaria izan zen haietako bat. Y tú caminando lo iluminas todo los 5 minutos. 2019an Txileko kaleak eztanda sozial baten agertoki izaten ari zirenean musikari talde batek bere ahotsak batu zituen Jararen abesti baten bertsio berrian. Mon Laferte, Jepe, Roberto Márquez, Moral Distraída edo Manuel García dira El Derecho de Vivir en Pazen bertsio berriaren grabazioan parte hartu zuten 29 artistetako batzuk. El derecho de vivir sin miedo en nuestro país, En conciencia y unidad, con toda la humanidad. ningún cañón borrará el surco de la hermandad, el derecho de vivir en paz.
Eta hori bera aldarrikatu zuten gaurko egunez Bruselan 2006ko iraiaren 28an Europako Parlamentuak babesa eskaini zion Euskal Herrian zabalduriko bake prozesuari. Parlamentuko talde politiko guztiek aldeko botua eman zuten Alderdi Popularrak PPk izan ezik. Bideari oztopoak jartzea bilakatu baita batzuen nortasuna. Eskerrak oraindi beste batzuek Victor Jarak bezala bakeari abestiak egiten dizkiote. Galdegin dionean, zezuen beharrezko, berak erantzun zidan, ez zela gauza asko. Bioi alizarpean, ogi pixkat jateko, eta urputzu bat, bakean bizitzeko. Galdegin dionean, non behar zuen hobeto. Keu Agirretxeak bakea eta ura izeneko diskoa egin zuen, ezin aproposagoa gaurko egunerako. Bakea aipatu dugu dagoeneko, baina ura da gaurko beste protagonista. Gaurko egunez 2015an NASAko zientzialariek Marten ura badagoela baieztatu zuten. Tira, baina etzan lehenengo aldi izan, Martek, urak eta NASAk banandu ezin den hirukotea osatzen dute azken urteetan. 2 baino gehiagotan iragarri du NASAk Marten ura aurkitu duela. Ura edo urak utzitako arrastoa behintzat. Mikel Urdangarinen abestia kantatzen imaginatzen ditut NASAko zientzialariak. Ura dakartzut, eskubete ur. Ura dakartzut, eskubete ur. Aski Espanya ura dakartzut. Ze jatorra den Mikel Urdangarin. Nik beste efemeride bat aipatu nahi dut. Gaurko egunez hiltzen Miles Davis, konpositore eta piano jotzailea, jazz fusioaren aitzindaria izan zen, eta 7 hamarkadako ibilbidean 23 Grammy irabazi zituen. Jazzaren berritzailea izan zen, bere trompetaren soinua kalitate asezin eta bereizgarria bazuen, Harmon altzairuzko sordinari esker, hark ukitu intimo eta lehun bat ematen baitzion. 1940ko hamarkadaren amaieran, Gil Evans konposatzailearekin topo egin zuen eta cool jazzerako bidea ireki zuen. Bebopeko musikari zinguratu duzen eta hard bop delakoa sortu zuten iraultza musikal bat, ondorio garrantzitsuak izan zituen. Hasi da Inigo bere bakarrizketa teknikoekin. Markatu behazue, baina nire oraintxe oe ondoko liburua giro haietan eta cool jazzean dabil, eta oso sartuta nago Chet Bakerren eta Milesen arteko Zeko txakultu. oso. Baina izue Miles Davisek merezi du. Entzi izue. Eta entzun Walking Basuri. Aizu eta gaurko saioan zer dugu? Pasaden astean Dona Peianiz Nietok esan zigun etzela inoiz zinemaldira joan, ez dakit zer gertatu zaion, baina aste hontan pelikula bat gomendatzera atorrela esan digu. Dona beti korrontearen kontra, Dona beti berezi. Eta guk Dona beti berezi dela digun bitartean, Dona gertu da atetik eta atea itxita genuen, baina hain da berezi hortarako ere atea itxita topatu eta sartzen dela atean. Arratsaldeon, Dona. Eta Donaz gain gehiago izango dugu hor? Begira, Arrate Fernandez itxasoan doengo zine zuzendariak elkarrizketatuko dugu. Proiektu ederra du eskuartean, eta hori aurkeztera datorkigu. Eta Iker Laurobaren lehiak eta zozketan jaso ditugun erantzun batzuk aipatuko ditugu. Momentuz ez du inork asmatu. Jarri kaskoak, Dona, asmatzen duzun ze kantu den hau. Trampa egin duzu, hau ez da Iker. Aizu, guri tramposo ditzen, oixi Iker dala. Baina horrez guztiaz gain, Alzheimerrari buruz hitz egingo dugu, edo behintzat, hau pairatzen duten pertsonen eta haien ingurukoen bizi kalitatea hobetzeko lan egiten duen buru bihotzez elkarteko Mertxe Horterekin ariko gara hemen solasean. Eta, aizue, atzo koreografia 2 aldiz egin genuen, gaur berriro egin behar dugu? Ni lesionatuta nago gaur, Haze parea, zuekin ez ni urrutira joango.
Entzuleok ongi etorri bigarren kafera. Iraiak 28 ditu gaur eta aste artea da. Zuekin dantzari ezin, gure koreografia jarripena duka, nik nekien. Denboraldi berrikoa da. Euskal Herriko dama, zue guztiak agurtzeko modu berezite xarmanta duena. Batzutan donostiar, gehiagotan goierritar, gaur etorri da oskera erabat markatuta eta ze politia horratiot horrelako botatzizkiunean, Maitena Salinas Beiztegi! Arratsaldeon Euskal Herria, kaixo! Berari, segindu nik hemen, berari nabari zaio ez dela goierritarra, baino ez da ainurrunekoa ere, ez da donostiarra, baina ez da ainurrunekoa ere, beterrikoa baita, ez kosta eta ez goi ingurukoa. Goiuri, ezeiz Arandi, arratsaldeon! Arratsaldeon! Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide. Gaur esan da bezala bigarren kafeak 249 ditu arratsaldeak 4:11 minutu zuzenean gara. Hementxe, bigarren kafean naiz irratiaren sintonian ongetorri guztioi plazer baduzue, 6 arte hementxe zuekin. Eta gaurko saioa hasteko, duela urte gutxi, baina gaurko egunez, eta urte batzuk badituen artista baten bildumatik, atera dugun kantua. Hainbat kantu berri, gauza raro, grabazio publikatu gabeak, eta denetarik kaleratu zuten gaurko egunez, baina, tira, hoien artean aukeratu duguna Tom Pettyren Surrender, outtake, 1976ko kantua. Crazy now, take it easy, you just can't elaborate. Oh, you lied to me, you say you love. Eta maite duten tartean murgiltzeko dagoeneko entzulek bidali dizkiguten batzuk, nire maite dutxa. Horrela idatzi du, da maitenaren atzean lanpara polit bat ikustea. Atxaldean gorka zurire. Eta Arkakuxo dio, Maitena! Eta kaixo zuei ere, Inigi eta Goiuri. Jon Liz, beitu telegrama hementxe dabiltza, ez da gizar duten telegramean, Arkakuxo, Jon Liz, Taxio Sudupe, kaixo da noi, gorka dio, Taxio hemen da, bai, arratsaldeon Jon Liz, gorka eta Arkakuxo, bueno, hemen ez dakite, horrek mine eman jok Taxio Sudupe tartekoa, gaiztoak, Goierri eta Beterri tarteko, hoxi. Eta Jon Lizek dio, maite dut Voldemorten itzulera. Maitena Salinas Beiztegi, zein da zure gaurko maite duta, eta ez du balio esatea gu garela. Ez etxeate zuen. Bale, eskerrik asko. Ez. Baino bada, hor Maitena jarri duena, eta da Garrotiko Woman, Arkakuxo. Ze poz eman didan berriz ere, beha hor ikustea, ez? Hasieratik Maitena, eta esan dut, ze gauza ederra da, behin bakarrik topatu genuen elkar, Madrilen, ez banago oker. Elkar ez dugu ezagutzen, baino ze poza ematen duen, ez? Horrelako harrera bat egiten dizutenean, eta naiz eta pertsona konexio berezikoa sortzen ditugu, naiz eta, igual ez, azaletik gertu ez egon. Beraz, hori iristen dan bitartean, mila esker, Arkakuxo, Garrotiko Woman, musu bat, eta aupa Iruña. Baby, surrender, surrender. Lady Ezeiz Arandia, eta zure maite duta? Begira, atzo egunean behineko 8. denboraldia hasi zen. Ez da gizan bat aste pasa diren, azkeneko denboralditik,
baina atzo hasi zen. Eta badakizue oso garrantzitsua dela egunean behin aplikazioan egunero jolastea. Ze bestela, kale egiten baduzu, denboraldiko sailkapenean, postu asko galtzen dituzu. Nik atzo enuen egin. Aztu egin zitzaidan, eta enuen atzoko egunean behin egin. Baina zergatik aztu zitzaidan? Oso ondo inguratuta neolako, lagunekin neolako, gauza garrantzitsuagoak nituelako buruan, eta hain ondo negoen, aztu egin zitzaidala egunean behinen jolastea. Baina, pozez hartu dut utzi egite hau, ze haizu, bizitza haratago doa. Bai. Ala, eta Jon Luisek bronka bota dit. Dona Pillaniz Nieto arratsaldean eta ongitorri berriro bigarren kafera. Eskerrik asko. Ongitorri bigarren kafera Tolosara. Oida. Bigarren kafea Donostiatik abiatu genuen. Gaur Tolosatik zein da zure maite duta, Dona? Beitu, nik asko maitet jendea gai dena azaltzen hain zaiak beitu, kostatzen zait. Azaltzen hain zaiak diren gauzak, adibidez, barruko gure emozioak gertatzen zaiguna irudi batean. Adibidez, etxeanekan liburu hau, komikainaren Corazón versus Cerebro, eta bineta oso simpletan azaltzen du, hola, barruan sentitzen duguna, eta da bihotza, burua eta askotan esaldi bat. Eta iruditzen zait, hain sakona batzutan, eta kriston parrak botatzen ditut gainera, eta holako, jendea dena gai azaltzen hain zaiak diren gauzak, maite dut. Instagram kontu ere badute, eta oso ona da. Bai, egia da, @komikaina. Nik ez zait jozet oso triste jarri nahi, baina nire gaurko maite duta atzo joandako lagunari. Atzo egun arraroa izan zen, laborategi hontan, kaso horregatik ez genuen egunean behin egin, baina mezu bat jaso genuen, ordu batak inguru hortan eta nik horrik aldegin nuen lagun baten bile. Arekin urteak basagin ituen biziletan, erratz bagoia edo bagoi eskoba delakoa saiestu nahian, akaso inoiz erlojuaren kontra ere, baina atzo erlojuaren kontra ez genuen gurpil lentikularrik, ez genuen haizearen aurka azkar juterik, eta erlojua zanpatu zitzaigun gure esperantzaren gainetik. Atzo Borja hil egintzen, Borja Larrea, Kontxi eta Javierren semea, Xabierren anaia, Naiararen senarra eta bitxiki ederren aia. Eta etzen edonola hil, atzo Borjak bere buruaz beste egin zuen eta etzigun erabaki hortan kontrako erabaki hartzeko saiakerarako tarterik ere utzi. Akaso eskubide hori ere ez genuen, baino saiatu behar genuen. Eta askotan hitz egiten dugu. Gauza behin inguruan, buruaz beste egite horren suizidioaren inguruan hitz egin behar dela, eta baina askotan zer esan ere ez dugu jakiten. Uste dut garrantzitsua dela. Esatea Borja etzela edonola hil. Borjak bere buruaz beste egite erabaki zuela, eta Borja errespetatzen diagula erabakia. Inor pentsazezakek, etzekit, egoiste izan naizela hontan, edo batzuk ez dugu ala pentsatzen. Gogorra da, mina dugu, mina asko utzi duzu hemen, hori ez zitukatuko. Eta zuk ondo esaten zenuen bezalaxe, asko maite duenak asko sofritzen du. Eta guk sofritu ere egingo dugu. Baina atzo zure lagun guztiak, edo batzu behintzat zure kuadrilla elkartu ginen, min hori pasatzeko, elkar besarkatzeko, elkarrekin negar egiteko, eta gogoratzeko, hainbat eta hainbat momentu 36 urte hauetan utzi dizkiguzun hainbat une, eta hemen utzi dituzu maite dituzunak, hemen bagara maite zaitugunak, eta zainduko ditugu, lagunduko ditugu, zure gertukoak ere zorratuta gaude, zesango ditugu. Baina hori, zaudenean zaudela, maite zaitugula, naiz eta, orain badu utxiago garen.
betirako domina, zauria sakona, ez du gaia gustuko ez, zer dio hementzun, badauka arrazoi bat, izateko urrun, nor mindu dugu, Arratsaleko 4 eta 21 bigarren kafean gara, naiz irratian, emozioetaz asko hitz egiten dugu hemen eta negar egiteko eta emozioak elkarbanatzeko askatasun hori ere hartu nahi nuen. Kantunen atzetik abiatuko dugu saioa. Zutik gidatzeko abailari eutxi ezinik loa mesgaizto bat no atxedenik ez den gure aitot beneza errudunote zen nor mindu dugu bera nor mindu dugu bera nor mindu hau neska nor mindu lezake Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta esan da bezala, Dona Pilan iznitu gurean da eta emozioen inguruan hitz egin behar dugu. Arratsalde honetan gitorre berriro dana. Arratsalde honetan da mi esker berriro. Jo, aipatu nahiko nuke, eske zindet, bueno, ez den nahi hau isildu. Aipatu ez dunean atzoko lagunari buruzko, gertaera hori, osea, batean sortu da hemen energia bat, niretzako oso polita dena, gure vulnerabilitatearekin konektatzen dugunean, gure minarekin, eta hori agertzeko gai garenean, ez? Batzutan energiarekin, beste batzutan negarrarekin, begirada batekin, edo dugun goxotasun horrekin, ez? Eta iruditu zait oso polita gertatu dena, askotan par asko egiten dugu, gehienetan, eta emozitaz hitz egiten dugu, gure alde ez dakit parregarri hori ateatzen dugu, eta oso polita da ere bai. Eta, esan nahi nuen, hau ere bagarela, ez? Emozionatzen gara, eta emozionatzen gara minetik, maitasunetik ere bai, eta eskerrik asko. Hau era publiko batean azaltzeagatik horrela, denak emozionatzeagatik, urtzait oso polita eta oso beharrezkoa. Baina parraingo dugu, Hori ere bai. Jari gara. Who will make them scream his name?
Bueno, eta zertan hasi aurretik, aurten, Dona pianiznietorekin, nolabait, egituratu nahi ditugu, berregituratuko ditugu, bere tarteak, eta izango dute alako, egitura lauso, baino definituago bat, edo beste modu batera definitutako bat edo. Hori da. Jesus Maria eta Jose, aklaratu altzerate. Ni erabat nastuta gelditu naiz. Bueno, Donaren maite dute izan da, gustatzen zaiola jendeak ondo azaltzen dituenean gauzak, ez da? Oso ondo, bale, kanpo gelditzen. Nik egin dudan gauza bakarra da, Donari paso eman luze xamar eta raro xamar, beak esplika dezan, zein izango dan egitura. Jesus, laberintu baten sartu ez emakumea. Egituratuko dugu, baino, ez da egitura, baino bai. Ez egituratutako egitura da, Hori da. Bueno, azkenean, aurten, ikasturte honetako, edo denboraldi honetako saioak, bai, hildo nagusi batzuk izatea proposatu nahi nizuen, eta, bueno, pues, zuekin konpartituta gero, ontaz hitz egingo dugu, beti bezala hitz egin duguna, baina jarriko diogu, ez dakitu nolabait titulo bat edo, izenburu bat. Eta orduan, saio batzutan emozio bat landuko dugu, eta emozioa zer ez den, hau nola landu, eta bar nola sentitzen dugu, nola bizitzen dugu, nonera inguruan mintzatuko gera, beste aukera bat izango dugu, mitoak apurtzea, niretzako, gogo handiak mitoak hartzeko eta zaska emateko. Astintzeko mitoak. Bai, ez, askotan, esaten ditugun saldiak, sentitzen ditugun egiak, hortaz, hoietaz hitz egingo dugu. Gero ere bai, entzulei tarte bat eskaintzea pentsatu dut, behaien galderak edo gaiak aizu, nahi dut tontaz hitz egitea, edo zalantza hauek ditut, irekiko dugu espazio hori ere bai, gomendioak edo, ez dakit nola baiteko, aizu. Edo proposamenak. Proposamenak hori da, eskerrik asko, gomendioa baino, gehiago gustatzen zait proposamena. Pixkat konpondu etortu. Eta gustatuko litzaidak ere bai, gonbidaturen bat noiz baita ere ekartzea. Beraz, hoiek izango dira denboraldi honetako tarteak, nola eramaten dugun aurrera, baina bai, hoiek dira proposamenak, eta gaurko saioan, proposamen batekin. Ez da gomendioa, bai. Proposamena eta proposaren arteko hitz jokuan ere, bazegoen hor poesia pixkat, ez pentsa? Proposamen bat. Proposamena, proposamenik aproposena. Ez da polita, gustatzen zait. Eta da Inside Out pelikula, edo gazteleraz del revés. Edo badu beste izenburu bat gazteleraz, baina da intensamente izan daiteke. Ez dakit. Nik Inside Out bestela ezagutzen dut. Askotan ingleseko... Del revés. Del revés ez da? Hori da, bai. Del revés. Berez gazteleraz da. Eta beste badauka? Bai. Eukiko du. Ez dakit. Badi jogo juri, velozidade batean. Ez dakit nik itzuli dudan nola buruan, baina bueno. Intensamente hitz jokoa da. Intensamente. Ego amerikano. Intensamente. Ez dut asmatu. Bueno, Gertu bilizera. What did she say? What? Oh, sorry, sir. No one was listening. Is it garbage night? We left the toilet seat up. What? What is it, woman? What? Signal him again. Itzulpen lanakin gaitu norbaitek, ere? Bale, familia bat afaltzen ari da, neska txiki bat, gurasoak eta neska txiki bat, eta neska badirudi ez dagoela ondo, eta orduan amak keinuak egiten dizkio aitari, eta aitaren buruan, barnean dauden emozioak, behaien artean hizketan hasten dira, adibidez, haserreak buia egiten du, zer gertatzen da? Ze, aztu zait basura kalera ateratzea, ez ditut, ez eta atea itxi giltzekin, ze gertatzen da? Eta orduan... Besteak esaten dira, ez dago sinalerik, ez dago. Eta orduan emozioak beraien artean ari dira hizketan bakoitzak bere nortasunetik, batek haserretik, bestek tristuratik, bestek beldurretik, eta hor ari dira emozioak hizketan. Keys to safety position. Ready to launch on your command, sir. Just shut up! Fire! That's it. Go to your room. The foot is down. The foot Hain divertigarria da. Divertigarria eta oso, ez dakit, interesgarria da. Oso pedagogikoa da. Oso. Da, zoragarria. Nigo batzen naiz ikusi nunean bere garaian, 2014 edo 2015, ateatzenean, esan nun, nola azaldute hain ondo, barruan gertatzen dena.
gauza asko ez daude, baina hola simple hartuta emozioak eta pixkat nola funtzionatzen duten gure barnan, nik askotan hola hitz egiten diet aurrei eta terapian eta formakuntzetan ere helduei, ez? Azkenean gure barruan daude emozioiek eta bakoitza hori bere nortasuna du, haserrea da suntsitzailea, poza nahi du beti onuragarria den hori mantendu, buen rolloa ezakize, eta tristura beti triste dago, eta orduan bakoitza hor dijoa, eta benetan asko gomendatzen dut ikustea pixkat laguntzeko gure buru razionalari ulertzen ze gertatzen dan barruan, ez? Eta askotan ez gara lagu. Ze aurrek gaina oso ondo esate dute. Ez dakiz ze gertatzen den, nik ez den nahi sentitu hau, baina hau sentitzen dut, ez? Egia da, alaxi azaltzen dute, ez dut hau sentitu nahi, ez? Nik ez dut hau sortzen, baina hau dut. Baina hau daukat, zer egiten dut honekin, ez? Eta hori da Riley gertzen zaiona, ez, protagonistari, eta gero, justo hor trailerrean bai azaltzen da, pixkat amak eta aitak ere bai duten emozioen funtzionamendua. Azkenean pelikulak esaltzen du hori aur protagonistaren emozioek nola funtzionatzen duten, eta hor dago gatazka bat, itxuraz 9 urtera arte dena primeran dijoa, eta batean aldaketa bat dago Rileyren bizitzan, etxe zaldatzen du, estatu zaldatzen du, estatu batuetan oinarritua dagola, eta hor Rileyri gertatzen zaion guztia ez, eta nola saiatzen dira konpontzen edo bideratzen emozioek, eta niri asko gustatzen zait, ze badago mezu, azpimezu bat, edo mezu intrinseko bat, hasieran poza da pixkat gidatzen duna dena, ez? Daude poza, beldurra, amorrua, tristura eta nazka. Guk askotan hemen hitz egiten dugu lau emozio basikoetaz, han 5 saltzen dira. Eta saltzen du hasieran emozio guztien funtzioa. Ni nago, pozak esaten du, ni nago ongizatea bermatzeko eta gero dago beldurra, babesteko, gero dago nazka ez pozoindua izateko aurra, gero dago haserrea justizia mantentzeko, hola saltzen du bera, eta hemen dago tristura, eta gelditzen dago la poza, pixka esaten ez, baina ez dakigu ondo zertarako dagoen, ez? Eta orduan da pixkat joko hori, tristura oso ondo karakterizatuak dago. Irudikatuta dago, bai. Asko gustatzen zait, eta nola, tristura ezin du bere gorputzakin, eta beti joa hor, kriston zamakin, kriston pixoekin. Arrastaka bezala, ez da? Ai, mama, ezin dut. Eta beti triste dago, ez? Eta hor, pozak eta tristurak badute abentura bat beraien artean, eta pozak esaten du, beti ez dezu laguntzen, ez? Ikutzen duzun guztia, zauritu egiten dezu. Azkenean, beti baldima zaude hor gertu, protagonista, aurra, Riley triste dago, eta ez, Riley egon behar du pozik. Eta azkenean, spoiler txiki bat egingo, Txiki-txikia, eh? Txiki-txikia. Alerta spoiler! Hori da, bai. Urte batzu baitu pelikulak, usta behartzen lukete. Ni horregat egiten dute, baina, ez da, ala ere ikus daiteke errex. Azkenean, pozak esaten du, ostras, eske tristura oso beharrezkoa da, ez? Eta tristura bezain beharrezkoa dira guztiak, eta niri, hori iruditzen zait zoragarria, ez? Onartu behar dugu sentitzen dugun hori, eta iruditzen zait aurrekin landu nahi baditugu emozioak, badela pelikula bat ikus dezakeguna errex beraiek, eta gero hortik abiatu, ez? Hori referentziatzat hartuta, gogoratzen zera pelikulan bezala, lehenengo helduok egin behar dugu hori. Nik uste dut, umeentzako, naiz eta umeentzako den, esaten den hori, baino... Bakigu Pixar nola egiten dituen pelikula. Denontzak, familia osoak ikusi dezake, gozatu, eta ikasi. Eta helduak bakarrik ere ikusi dezakezu, eta oso aproposagarria edo gomendagarria. Aproposagarria, okerrera doa. Nik sekretu bat aitortu behar dizuet. A ber. Esa. Badakizue Tolosan inauteriak oso garrantzitsuak direla. Duela urte batzuk inauteritan mozorrotu nintzen. Pelikula hontaz mozorrotu ginen, kuadriako. Bai. Eta nik uste dut argazki bat jartzen bali maet kuadriakok ez ziala serretuko. Uste dut, beraz, trailerra ikusten ari gara, baina trailerra bukatzen denean argazkia jarriko dut. Ai, ze ona. Bai, eske eharrak dira oso, niretzako hori oso ondo irudikatuak daude. Gero bai, pelikulan niretzako badaude hor estereotipo batzuk. Aita eta amaren emozioak dira oso estereotipatuak, baino bestela nahiko orekatua dagoela iruditzen zait. Eta ere bai, emozioetaz aparte oso polita da nola azaltzen dira hor bola batzuk,
pelikulan. Ze posiko juri erakusten streamingean, zera lurrean bota eta... Zuk ez ikusi, dona. Ni naiz tristura. Bera da tristura eta lurrean dago botata, era bat hor. Ez que tristura naiz. Ez que hori sortze, ez que... Nigoatzen naiz, hori, orain dela gutxi berri ikusi dut, eta dago momentu bat, poza eta tristura daudela behaiek bakarrik hor, abentura bat bizitzen, eta esaten du, venga, guazen, poza jun bargea, lortu bar dugu ezakize. Eta tristura esaten du, asko da ibiltzeko nik ezin dut, eta botatzen da hor, eta altxatzen dio hanka, pozari eraman azazu bezala. Erakusten ari zaigun, hori da, ez? Argazkia justu horixe da, bera hanka hola daukala gorantza, eta beste bateko latiraka. Zoragarria da. Zeona. Bai, benetan oso interesgarria da pelikula, eta benetan donak esaten zen bezala bereziki umeekin ikusteko ni begiralea izan nintzen, eta nerabeekin ikusteko ere oso garrantzitsua da, ze donak komentatzen zuen guztiaz gain, nik uste dut nerabeak edo, aurrak edo guztiok identifikatuta sentituko garela 11 urte ditu Railik, eta 11 urte betetzen dituzunean, edo hor inguru hortan, 12, 13 garaio hortan, aldatu egiten zara, eta askotan ez dakizu, zer izait gertatzen, zergatik aserretzen hau denak, edo zergatik nago triste, zergatik nago atzo hain ondo eta gaurain gaizki, eta ikusteko, ez zaigula guri bakarrik gertatzen, ez dala zerbait pertsonala, dala aldaketa hormonal eta biologiko eta fisiologiko eta anatomiko eta dena. Baita inguruko aldaketak ere bai, ez? Eta denoi gertatzen zaigula, eta denok pasa beharreko zerbait dela. Bai, da oso politaz bizipenek sortzen dute protagonistan bola batzuk direla oroitzapenak, eta oroitzapen horiek egunero ditu pilo bat, eta oroitzapen horiek gero dijoazte ez konstientera, beste izen badaka pelikulan, baina ez konstientera dijoazte, eta daude bizipen emozionalki oso potenteak direnak, gordetzen direnak ez dakit nola esaten duen, pentsamendu zentral bezala, core memories esaten du ingelesez, ez? Eta pentsamendu zentral horiek sortzen dute Rileyren, protagonistaren izaera. Eta krisi horretan, aldaketa horretan, zuk aipatzen zuna, goiuri, izaeraren irlak, pelikulan ala esaten direla bost, zeharo erori egiten dira eta berriak sortzen dira. Eta emozioak ere dakate panel zentral bat nun dena kontrolatzen dute, eta panel hori ere aldatu egiten da. Eta oso importantea da, ere zuk diozun bezala hori ikustea. Bera aldatzen den bezala gu ere aldaketa horiek ditugula, eta aldatu behar garela, ez bagera aldatzen zerbait gaizki dijo horrez, eta hori oso badu ez dakit hildo bat bai lasaitgarria edo ulergarria parraz aparte, eta ze emozioekin identifikatu zaitezken ere bai jolastu dezakezu, nere aserrea ez da hola, nere nazka ez da hola, nere poza ez da hola, pixkate nola bizitzen ditugun, bai bakoitzak bizitzen ditugula emozioak gure erara, hori argi dago. Baina oso mezu politak ditu dago momentu bat ere bai bukaera aldera nun tristura onartu denean Riley negar egiten du eta gurasoi esaten die, eske tristenago, ze mudatu gea eta faltan botatzen hori da, faltan botatzen dena eta tristura horrekin konektatzen du eta batean begiak itxita esaten du, eta ez haserretu nirekin mesedez. Ezin naiz izan alaba zoriontsu hori. Ze badago hasieran amak esaten digu. Baina zu beti pozik zaude eta hori asko laguntzen digu guri. Askotan mezu oso politak dira, baina olako mezuek aurrei zama handia izaten dira umeentzako. Orduan, gurasoak begiratzen dira alkarrita. Nola haserretuko gara zurekin triste goteagatik, ez? Eta, hor oso polita hor bera, bai konektatzen du pozarekin ere bai, eta nastu egiten dira emozioak. Eta hori oso importantea da, ze askotan bizitzen dugu poza, bizitzen dugu tristura, dakagu nazka eta morrua, dakagu poza eta nazka, eta ez dugu lertzen, nola bizi dezaket hau batera? Eske dena dago batera. Begira, justo Jon Lizek esaten du, ze ironikoa tristurak, ze poz eragin dezakeen. Totalmente. Horren inguruan. Bai, hala da. I've learned through the years, through time, and through space. I belong to this gift that they're trying to separate. I've come to fix this. There's a light shining.
Bueno, Donna Pianiznitok gomendatu digu Inside Out, aur gazten erabeekin ikusteko, bestela ere, norberaren gozamenerako eta baita norberaren ikaspenerako edo ikasteko oso egoki izan daiteken filma, baina zertzelada batzuk edo oinarri batzuk eman dizkiguz ez da bakarrik ikusi. Jakin behar da gero, ez, hau pixkan nola interpretatu edo nola landu gazte erabe horiekin. Bai, egia esan, nik uste pista handiak emate ditula ja pelikulak eta hala ere, nire beste gomendio bat izan daiteke, hartu emozio horiek, ez, pelikulan daudenak eta gure realitatera eraman, ez? Gaina hor azaltzen dira zeintzuk dira funtzioak, eta horrekin bai konektatu dezakegu, ez? Batzutan askotan esaten den nik, ez? Nahi dugu jakin ze sentitzen dugun eta ez dakigu oso ondo, jun simplera, poza, beldurra, tristura, amorra eta nama ez nazka, eta horiek oso oinarrizkoak dira eta errexagoa da lauekin hogeiekin baino, ez? Ze pelikulan ere agertzen da panel horretan, behaiek zuzentzen duten panel horretan, dago momentu bat, nun aurra ez dakize sentitzen duen dago, hola oso alteratua, justo barruan gertatzen dena da, denak aidiela botoiak ikutzen, ez? Amorroan azka ezakize, orduan, karo, hori askotan gertatzen zaigu, ez? Gaudela, mila gauza sentitzen, orduan, pixkat jeitsi intentsitate hori arnasa hartu eta, lau horietatik, bost horietatik zeari nahi sentitzen oraintxe bertan, ez? Gogoratu haiek beti dakatela funtzio bat, bai, poza onuragarria dena mantentzea, tristurak galdu degun hori gabe bizitzea, amorrua suntsitzea eta beldurrak babestea, ez? Eta orduan, hortik abiatu eta ze gertatzen nahi zait nire inguruan nik horrekin konektatzeko, ez? Eta horrek ematen digu ardura jakiteko, zer behar dut eta zer egin nahi dut horren aurrean. Eta, beti eramaten gaitu, emozioak begiratzera eramaten gaitu gure buruaz eta gure bizitzaz arduratzea. Eta, askotan esan dugun bezala oso askatzailea da ardura hori hartzea. Eta boteretsua. Totalmente, bai, hala da. Bestela oso mende gaude, ez? Bestea inguruaren menpe eta ez du pena berezi. Lehen esaten zenuen, ez? Identifikatzearena. Nik denborarekin ere ikasi dut, presik ez edukitzen identifikatzeko orduan. Ez? Lehen ozango, jakin edut zer dudan. Ze identifikatu bezain pronto, bagian, ez? Zerbait hartu dezaket, zerbait egin dezaket, ez? Beti akziotik. Eta ez akzionatzea, hau da, egotea, pasibidade hortatik baita, ulertzea ze momentu bizitzen ari zaren, utzi gorputzari sentitzen, eta egunak behar dituzula, asteak behar dituzula, batzutan hilabeteak ere. Eta batean, tristura hori, edo beldur hori, odanadala, edo poz hori agian, etortzen zaizu, eta orduan espresatzeko aukera daukazu askatasunetik, ez? Jakin behar dugula ere denbora ematen, ez? Gure emozio, gure buruari. Bai, bakoitza gaina prozesatzeko barruan gure denbora behar dugu, eta askotan, bai, gure buruak esaten du, benga, orain, azkar. Baina hori da gure burua, gure bihotzak, beste ritmo badaka, eta, hori eramaten, nik askotan, nire errezetak askotan dira arnasa. Hartu arnasa. Ze, gaudenean presarekin gaina, arnasa kelditzen zaigu hemen goian, eta hartu arnasa lasai sakon, eta hor, emozioa benetan, askoz manejableagoa da, eta lasaitasunez bizi dezakegu hori. Eske arnasa sakon hartzen dugunean besteak beste bihotzako taupada jetxiten dira, ansiadadea jetxi egiten da, eta hor ja badago toki bat, beste argitasun batetik ere pentsatzera eramaten zaituen eta sentitzera ere. Bisailera aldatzen zaigu horpegiko keinua dena, ez? Guzti ezagutzen dugun jendearengan nabari dugula hain oinarrezko hau, ez? Oinarrezko ez da baino. Etzara arnasa ondo hartzen ari, ez? Horratzean gero dagoena kontatuko diazu, baina arnasa ondo etzara hartzen ari, ez da? Ez nago arnasa. Bai, energian nabaritzen da, gorpuzkeran tentsionatuta gaude. Eta batzutan ezin dugu beste gauzarik egin, eta hori ere ondo dago, batzutan ere lasai egon bardet. Ez zaude, ez nago, jazta. Besarkatu, ez nik askotan esatu du, besarkatu zaude moduan, pixkatola ironiko ematen du, baina bai, batzutan da, begira, horrela nago, eta aldudan oberena egiten ari naiz, eta hori da, eta barkatu norberaren burua ere bai, alduguna egiten dugu eta. Bai, beti. Edo kilimak egin, baina beste modu batera. Aldatu kilimak.
5:04 gutxi, guk Dona Pellaniz Nieto, gure emozioterapeuta, edukando la emozioneko Nora Pellaniz Nieto agurtu behar dugu, plazerra gaur ere gurekin izatea, baina badakigu, bere ordu ere baduela, eta guk gure aurrera egiteko. Eskerrik asko Dona, itzen du. Placer bat. Izan ondo. Dona. Gure artean berenjiako zubirik ez dago galdu naiz aurkituko nauzulako aztarnak irakurtzen ikasi duzulako eta bihar topa egiten topatuko nauzu basamortuan zure eskuen kilimaldaketak azalean inorritu dizkit nahiak idoloak arpiatzaientzat urakanek eraitsi dituzte gurtzalekuak galdu naiz aurkituko nauzulako aztarnak irakurtzen ikasi duzulako eta bihar topa egiten topatuko nauzu basamortuan aurkituko nauzulako aztarnak irakurtzen ikasi duzulako eta bihar topa egiten topatuko nauzu basamortuan kilimaldaketa. Noski, eta besti hau zein den errez dakizu, orain esan du, Kilima aldaketa, Iker Laurobaren Uda disko berriaren kantua eta urriaren 6 gu Victoria Eugenia Antzokien izango garelare badakizue. Behartatik egingo dugu saio berezia gure laborategitik aterako garelako eta baita Donostiako naiz gunetik. Hoiek izaten dira gure ohiko agertoki edo estudio edo laborategi edo lekuak. Baina aurten beste toki batutara ere joan nahi dugu. Eta lehenengo geldialdia, gure autobus magikoak, Victoria Eugenia Antzokien egingo du Iker Laurobak eta urtaroek eskainiko duten kontzertu berezi horretan. Eta kontzertu hortarako guk gure sarrerak baditugu, erosi ditugu noski, amodio guztiarekin, maite dugun artista bat babesteko, baina beharra handia ere etzuen, ze gutxi geratzen dira sarrerak eta uste dut nahi duenak ipurdian mugitu beharko duela. Hala ere, oraindik erabaki gabe bazabiltza, edo dagoeneko sarrera honenak ez badira geratzen, edo guk baditugu bi sarrera zozkatzeko, baino asmatu behar duzue, zozketa hortan parte hartzeko, zein den Iker Laurobaren kantu hau. Maiten hor da bila. Hainez, bueltak ematen, burari zinote den. Gehiago entzun beharra baduzue, lasai, gure Instagram kontuko storitan. Eta Twitterren, eta Facebooken. Eta Twitterra ez ari zaretela Iker Laurobaren Twitterra jarraitzen duzue jakina. Guk noski. Nik espaldian ez dauka Twitterra. Ez? Hau beste historia bada. Bale, beste motean. SOS. Nere Twitterra blokeatu zidaten, eta ez da lortzen desblokeatzea, eta idazte Twitterrea, eta esplikatzea, eta izu, eta... Baina nahiz oraintxe Twitterreko ratio honena daukan pertsona. Egia da. Zauzket, mila... beste, jarraitzaile, eta jartzen du nik ez dudala inor jarraitzen. Hani jende pila jartzen hon. Ustu egin zaizu, bapatekoa. Ustu inda, baina ezin desartu. Ez jarraitzen twitter.com gidoia bigarren kafea.
eti guau. Eti guau, nik ez dituze jarraitzen. Ez. Bueno, nik esan nahi nuen azan. Kontura sarbida nik ere badaukaten ez asko agertzen baina badaukat. Nik esan nahi nuen azan. Hemen zerbait esan nahi nuen. Segundu bat Maite Nasalines beiztegi zerbait esan behar du. Eta... Tontakari bat, baina, bai, ez. Vale, Iker Laurobaren Twitterra jarraitu dezazue, txiste absurduak gustoko badituzue. Ze Ikerren humorea da fine, baina ni parra egiten dut gustora berarekin. Ya está. Bai, ados nago. Listo, esan dut. Baina zozketa lehiaketara itzuliz, Bai. Jaso ditugu erantzun batzuk. Atzo aipatu genuen gauza bitxi bat. Guk abesti hau orainino jarri duena, hau da, asmatu beharreko abestia Iker Laurobari jarri genion eta berak ez zuen asmatu. Ez zuen asmatu bere kanta. Bere kanta zein den. Eta oraindik ez daki. Oraindik ez daki, ez duelako jakin nahi zuek asmatu arte. Baina hasi dira iristen erantzun batzuk. Inork asmatu du dagoeneko? Ez. Ez, Ez. Eta pertsona batek erantzun du abesti horrek torero izena du. Ikusi denik ere. Torero? Torero? Egia da, Ikerrek hemen, moldaketa batzuk egin dizkegu bere abestiaren zati honi, eta niri gogoratzen dit, torero ez, baina hola, giroa flamenkatu xamar bat. Zara nere bihotzeko gauzarik ederrena. Ui, hemen beste kolaborazio bat ateako dala, ikusten ari nahi. Bauka puntua, hor Guadalquivir sartzezu. Guadalquiviren ikusi zaitut, da jazta. Ba, ez da torero, Ez da torero. Ez. Eta ez da Ikerrek sonakairekin eginiko kolaborazioaren bat. Nire pentsatu, hau pista bada, flamenko. Ez da. Ez, baino pista bat emango dugu. Ui, hasiko gea. Vale. Zozketa zingo dugu, ostia lontarako edo datorren asterako. Ba, Ikerrak berdina galdetu zunatzo eta... Ez ginen erantzun. Saio hontan gauzak asko gertatzen dira, gu ere ezkarara, klaratzen gure bizitzekin. Baina gaur erabakiko dugu. Ados. Gaur erabakiko dugu. Oraintxe erabaki ezagun. Ez ez ulertu. Hor bat zegoen mezu subliminal bat, erabakiko dut. Nik erabakiko dut. Bai, konturatu naiz, bai. Horren goiurik izango du, noiz erabakitzen dut, hortik aurrera jakingo dugu. Oso ondo, eta erabakit dut pista bat emango etela. Hala, botazan. Ba, bida, jaso dugun azkeneko mezua da, jarraitzaile batek esan digu, abesti hori udaberria den, eta ez da udaberria. Eta ez dugu erantzungo, galdetzen duzuen abesti oro. Ez. Baina ez da udaberria eta ez da torero. Beraz, entzun berriro eta asmatzen dezuen. Eta asmatzen dezuenen artean, zozketa egingo dugu, eta animo, bi sarrera daude jokoan. Eta onak. Eta akaso sarrerak irabazten dituzuenak ere gonbidatuko zaituztegu Victoria Eugenian guk 4-6 egunero bezala datorren asteazkenan egingo dugun saio berezi hortara eta bertan ibiliko dira Iker eta Andoni Etxebeste eta handik ibiliko da Leire Letu eta Maria Soriazu eta Urbil Artola eta Olaia Intziarte eta Lucas Delgado eta Izaro Andrés eta Joni Camacho eta Olat Salvador eta Ñaute Lorrieta Ja, vale, ni ezingo naiz joan. Vale. Ja, arratsareko 4:53 minutu. Bigarren kafean gara, bai, naiz irratiaren sintonian. Orain iritsi bazarete, erotu xamar gaude, bueno, hori oso relatibo da. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zure zapatak lotu eta zure ile urdinak orrazten denbora pasatzen da. Eta kaso pentsatuko duzu, hauek Iker Laurobarekin jarraitzen dute, ez algindoa zen aurrera. Bai, baina Iker Laurobaren ile urdinak kantua aukeratu dugu, datorren gonbidatua eta honen inguruan hitz egin behar duguna apaintzeko. Orain nabil zure zaintzan,
bizitzak lehenago bezala oroitu zaitza. Nor zara zu, nor naiz ni, galdetzen dit nahastuta goizero. Alaxa beste zuen Ikerrek eta Leirek nortzarazun, nor naizen ni, galdetzen didazu nahastuta goizero. Eta eurek ere omenalditxoa egin nahi izan zioten, gaur izkai edo izango dugun gaixotasun honi. Burubihotzez elkarteak Alzheimerra edo antzeko dementziak dituzten gaixoen eta haien senitarteko lagun eta zaintzaileen bizi kalitatea hobetzeko helburua duen elkartea da. Eta helburu horiek ere zehaztu egiten dituzten nolabait, alegia. 3 oinarri sendoetan elkarri laguntzeka izaten dute helburu, gaixotasunaren hasierako diagnostikoak dakarren larritasunaren eta desorientazioaren aurrean, elkar laguntza talde baten bitartez hori bideratzeko edo. Bestalde, gaixotasun hori buruz ikastea eta gure seniden bizi kalitatea hobetzeko zaintzaile gisa prestatzea. Hori baita, lanik zaien askotan, zaintzaile izate hori, eta horrexegatik 3. zutoinean. Zaintzaile gisa zaintzen ikastea, zaintza lana hobetzeko tresnak eta trebetasunak eskuratzeko. Noski, zaintzailea zaintzen ere badakite eta hortarako lan ere egiten dute. Eta gurekin dugu, Mertxe Orte Artolazabal, Burubihotzez elkarteko presidenta, berari gure ongi etorria, arratsalde honetan gitorri bigarren kafera. Bai, eskerrik asko. Bueno, aipatu dugu, Burubihotzez elkartea kokatu ere egin behar dugu, ze geografikoki gugandik oso gertu, Tolosaldeako eskualdean kokatzen den elkartea da, eta hor ere bada lehenengo ezaugarria, akaso Gipuzkoa mailan edo lurralde historiko bakoitzean ere Euskal Herrian zehar izango dira bestelako elkarteak, baina zuen apostua, hurbiltasun apostu bat ere izan zen. Ziurrenik behar delako eta zaintza lan hauek bideratze orduan urrunegi dagoen elkarte batek akaso baztuelako gehiegi laguntzen, ez dakit hortik edo abiatu ote zenuten abentura hau, duela 2 urte pasatxo edo? 3 ere. 3 dagoeneko. 3 ere, bai. Duela 3 urte bildu ginean, ezagun batzuk, arazo berdina gendun ezagun batzuk, eta, hasi ginean Gipuzkoa mailan dagoen Afagiren eskutik, eta, egia dak, Fagik etzigun guk ikuste gendun beharrak betetzeko aukerarik ematen, beraiek egiten dute lana beste arlo batzuetan, generikoki, eta, investigazio munduan, eta badituzte horrelako taldetxoak, baina, guk ikuste genduna zen, Tolosa mailan gu geok behar gendun gertutasun hori ez zigutela ematen. Eta, hortikan abiatuta, egin gendun gure bidea, eta Burubihotzez elkartea sortu gendun. Hasieran jende gutxi ginen, eta pixkanaka, jendea ezagutzen dezu, Tolosa herri txikia da, eta, badakigu gutxi gora bera, honek badu arazori, beste honek ere, geok hurbilduz, publizitatea eginez, eta bat eta beste, jendea pixkanaka inguratu zaigu, eta hor gaude. Pixkanaka inguratu eta Tolosaldean gaixotasun hori duten 600 familia baino gehiagotara iritsi nahi duzue, ez da gutxi, Euskal Herria ez da herrialde handia, eta Euskal Herrian Tolosaldea oso eskualde txikia edo eskualde bat gehiago da, eta ala eta guztiz ere 600 familiak pairatzen duten egoera bat bada, pentsa Euskal Herri maila osoan, ez? Eta, zuek behintzat lan hori fokalizatu, 600 familia horretara iritsi nahi, eta zuen webgunean eta egia esan informazio oso ona, euskeraz ere aurki daiteke, burubihotzez.eus webgunean informazio guztia jardueren inguruan, eta aipatzen duzue, Burubihotzez elkartetik Alzheimerrari aurpegia eman nahi diogu, modu kolektiboan. Zer da Alzheimerrari aurpegia emate hori? Nola ematen zaio? Visualizatuz, ez? Eta normaltasunez, jakin dezagun nola portatu, Alzheimerra edo beste dementzia bat duen persona batekin, ez? Zeren beti dago hor estigma bat edo, beste gaixotasun batzuk ez dutena, eta egia da, persona diagnostikatzen danean, eta hor denbora doanean, persona hori galdu egiten da, eta arazoaren berri ez badu parean daukagunak, oso zaila da komunikazioa egitea, eta arekin bizitza normal bat bezala
eramatea, zeren gauza raroak egiten dituzte, ez dakite erantzuten, galdu egiten dira, bat eta beste, eta bueno, guk nahi deguna da hori bizibilizatu eta alden neurrian, jendearen aurrean, hori normaltzat edo esan genezake, gaixotasun badala, ez? Eta, horri aurrea egiten denok ikasi behar deula. Guri tokatu zaigu, baina edo zeinei tokatu daiteke, orduan, zaila da, oso gaixotasun zaila da, eta horren aurrean, nahi deuna da, normaltasunez ikustea. Eta hori lortzeko, hau, gertutik bizi duten familiekin lan egin bakarrik ez, gizarte zibilari, gainontzeko gizartearen zati hori ez, gaixotasuna hain gertu ez duten, zuzen-zuzenean, bizi ez duten hori ere, iritsi nahi duzue, euren implikazioa lortu, euren elkarlana lortu, badelako batetik modu bat gaixotasuna ezagutzera emateko, estigmatizazio hori suntsitzeko, baina bestalde laguntza hori ere beharko duzuelako. Voluntariotza adibidez oso garrantzitsua da, aurrea eraman ditugun ekintzen barruan, oso paper importantea dauka voluntariotzak, eta orduan, badago jendea prest laguntzeko, eta, beste kolaborazio batzuk ere izan ditugu, Tolosa mailako herri bizitzan izan dian beste estropadetan, eta bat eta beste izan ditugu olako kolaborazio batzuk, eta diru laguntzak ere, adibidez estropadetako intersoziedades edo egiten den horretan, lehen urtean ez dakit lehen urtea. Bi urte izango dira ez, azkenekoz elkarte arteko arraun lehiak eta egintzela. Eta horre ere, izan genuen, jaso zan dirua, buru bihotzen zentzako izan zan, eta horrelako gauzak. Baina, gure benetako helburua da arazoa daukan persona gure gana hurbiltzea edo gu haien gana hurbiltzea. Pentsatzen dut, pairatuko den sufrimendua handia dela batez ere hasiera batean, ez jakintasuna, agerian gelditzen dalako, eta gero ere kolektibotasun horrek ere babesa emango du, ez? Pentsatzen dut informazioaz gainera emozionalki ere, akonpainamendu itzela izango dela. Asko laguntzen du. Asko laguntzen du batez ere. Diagnostikoa etortzen danean, zuk ez dakizu zer datorren. Gaixotasunak batzutan oso askarra juten da, eta beste batzutan mantxo-mantxo, eta hor egoten da, eta bizitza más o menos normala egiten jarraitzen dute gaixoak, baina familiarentzako diagnostikoa izugarrizko golpea da. Eta horrek dakartzan ondorioak izugarriak. Eta orduan guk egiten duguna da, eta saiatzen garena da, alkar laguntzen, zeren, nik igual daukat fase oso aurreratuan, eta beste bat hasi berri da, eta, ez nik esango dio dalako nola egin, zeren nahi funtzionatu didanak igual ez dio berari funtzionatu, edo funtzionatuko, baina, saiatzen geha pixka bat, alkar babesten, negar asko egin dugu taldean, parra ere bai, denetikan egiten dugu ez, baina gure helburua da aldan neurrian laguntzea. Guk horrela xabiatu dugu gorko bigarren kafea, negarretik eta parrera ere igaro gara, beraz, hemendik gure empatia ere, oso negarti eta barre egileak baikara. Hainbatekin zantolatu dituzu, gainera, aipatu dugu ez, azken urte hau joan zaigulaia, baina energia betez abiatu duzu ikasturtea, batetik aurreko asteburuan, duela 2 asteburu behartzuen, baina asteburu hontan izan dazkenean, igandean bertan kontzertu bat izan duzue, Jazzpana orkestinaren eskutik, baina kontzerturek bazuen oso lotura berezia, ez? Jo dituzte ez dakit zenbat garaietako musikak, eta ez dakit zenbat belaunaldi ere dantzan jarri zituzten musikak, ez? Eta hor badago zerbait edonorentzako noski osasungarria dena, baina horrelako egoran dagoen jendearentzako eta ingurugentzako ere zein onuragarria da, ez? Oso polita izan zen, oso polita, izugarrizko repertorioa daukate, eta egia da, musika oso atsegina, eta ikusi besterik ez zegoen jendea badakiguna gure taldekoa dana, edo ez, badakiguna egoera hortan da ona,
ba, nola segitzezun musika eta nola mugitzezan eta inkluso letrak eta, igual gero ez dakiten nola jarri pijama, baina, abestien inguru hortan, bueno, izugarri polita izan zen, izugarri polita. Eta hori ze garrantzitsua danez, esparru bat sortzea, eurak ahaldundu, erabateko gaitasunez edo sentitzeko, ez? Uste dut, bueno, tematzen garela edo pentsatzen dut hori izango dela ohikoa, ez? Nahi izaten, bueno, bizitza arrunta egunerokoa hori kudeatu dezatela, sortu beharrean ahalik eta eurentzat egokiagoak diren espazioiek, ez? Eta hau izan zen bat, ez? Kontzertu hau. Bai. Eta egin izan du ditugu ere, bueno, zaintzaileentzako tailerrak, eta aldi berean, zaintzaile horrek ezin balin bazun gaixoa etxen utzi, alako tailer txiki bat, 3 edo 4 lagunentzako, edo musikakin, edo dantzan, edo tarte hori aprobetxatu, zeren, bueno, egia dake askotan zaintzailea oso bakarri dago. Eta orduan, olako jarduera eta juteko, batzutan zailtasunak daude, eta orduan, hori ere, nahi izan dugu, bete utxune hori, ez? Pixka bat. Askotan esaten dela zaintzailea nork zaintzen du, ez da? Eta beharrezkoa zaigu. Hemen, adibidez, mentxe daukat, ez dakit ondo ikusten den hori da. Horrela hobeto, familientzako oinarrezko gida bat ere kaleratu duzue. Eta, dementziaren 10 seinaleak adibidez ere aipatzen dituzue, dementzia motak. Behar hori pentsatzen dut, zuek bizitako tik datorkizuela, ez da? Beste batzuei hau helaraztea. Eta gainera, euskeraz. Nola izan da informazio guztia honen jasoera eta gero? Seguraski ez dago hainbeste informazio paperean. Euskeraz dena agian. Guk hasiera batetikan, inguratu zitzaizkigun 2 mediku, jubilatuta dauden 2 mediku, gizarte langilea osakidetzekoa, psikologa bat, eta hauek ematen dizuten informazioa egia dake batzutan oso teorikoa da, baina gero praktikan batzutan ez du balio, ez? Eta orduan, alde batetik eta bestetik jungeagu gure informazioa jasotzen eta zerk funtzionatzen duen eta zerk ez duen funtzionatzen, eta hola pentsatuta egin dugu gia hau, osea, denok izan ditugun dudan aurrean nola erantzun behar dan. Erantzun behar dan, edo erantzun dezakegun zeren askotan, pazientzia ere galtzen da, ez? Eta, hor, ez da Biblia, baino, laguntzen du. Hor mertxe gero ere bada ez, hasieran abiatu dugun edo aipatu dugun hurbiltasunaren ideia hau, ez, esparru txikiago bati erantzuten dion elkartea. Badakizu antzeko elkarteak ere badiren Euskal Herriko beste txokoetan, pixkate lurralde historikoen edo hiriburuen abiapuntu horietatik haratago edo sortu direnek? Ez, nik uste badaukagu referentzia bat Irurzun inguru hortan ote dagoen bakarren bat, baina fundazio modura, baina debaiola lana egiten dutena gertura, baina bestela gudakigula ez. Hemen aipatu dugu iraia indartsu hasi duzuela, eta irailean bertan, amaitzen ari den iraia hontan, dementzia bizitzen programan ere aritu zarete, abuztuan kaleratu zenuten azken deialdi hori, azken izenak emateko aukera, proiektu interesgarria, Igone Etxeberria, psikologia doktoreak eta Asier Arrizabalaga, fisioterapeutak, sortu eta bideratu dutena, eta bertan, alderdi fisiko, kognitibo eta emozionala edo, ez, pixkat hor sortu daitezken behar hori erantzuna emateko, ez da ikastaro edo bat dela esan dute dezakegun, ez? Orain arte guk egin ditugun saioak izan dira batez ere zaintzailearentzako. Zaintzaileak ikasteko nola funtzionatu Alzheimerra duen persona batekin. Eta, bi persona hauek jarri ziren kontaktuan gurekin Immaculada ikastetxearekin batera, eta, espazioak ere uzten dizkigute, eta, ikastaro bat ere eman zuten, eta, eta hortekan, beraiek aizian ja idea horri ematen forma, eta ikusi zuten aukera, Tolosan egin zaitekela.
Eta, bueno, guri ondo iruditu zitzaigun, eta, bueno, hain gaude fasean, hasierako fasean, zeren hau lehen urteko proiektua zan, eta, bueno, hor gabiltza, dana atzeratuta, eta bueno, irailean astekoa zana, ez dakit urrian asteko moduan izango garen, baina, bueno, familiak izen emateak, eta, bueno, bakoitzak ze beharra duen, bueno, proiektua da pixka bat, atención centrada en la persona, esaten dana, ez? Bueno, nik beharra hauek dauzkat, eta, osea, beti egoten dira gauzak dirigituta, bueno, hau da nik eskaintzen detena, eta zu moldatu behar dezu, ez? Gu nahi deuna da, ze behar dezu eta guk moldatzen dizugu, eta, bueno, pixka bat hortik handi joa, bai emozionalki, eta bai fizikoki, eta bueno, sensoriala, edo, bueno, 3 esparru horiek nahi dituzte landu, eta, bueno, espero dugu laster astea, eta, bueno, zenbat eta jende gehiago, beraientzat hobe. Beraz, orainik azken despistaturen bat balin badago, garaiz izango litzateke, Mertxe, bat egiteko? Nik uste baietz. Vale, ez dugu ziurtzaten mango, baina uste dugu baietz. Nik uste dut baietz. Inorke interesa balu, aipatu dugun... Moldatzen gara, eta gaina, bueno, gu nahi deuna da zenbat, eta jende gehiago hori onura egin, Harik eta hobe, ez da. Harik eta hobe. Dementzia bizitzen programan parte hartzeko izen emateak amaitzen, iai amaituta baino oraindik ere uste dugu, bat egin dezakezuela, bide batez esango dugu buru bihotzez, gogoratu, BIH hotzez, buru bihotzez, abildua gmail.com emailean egin dezakezuela beraiekin bat, telefono bitartez ere bai, 688-660-2 zenbakian, eta dei dezakezue interesa duzuelako aipaturiko ikastaro honetan, dei dezakezue aipatu dugun bezala voluntariotza programan parte hartu nahi duzuelako, baina Mertxe garrantzitsuena ere izango da, dei dezakezue baldin eta zalantza baduzue, inguruan badugu norbait, Alzheimerra edo bestelako dementzia horiekin, eta horien inguruan ere geroxiago galdetuko dizut, susmorik dugulako edo... Deitu du, telefonoa eta emaila horretarako daude gurekin kontaktuan jartzeko. Bueno, guk eskaintzen duguna kontatzen deu, alba dugu lagundu primeran, eta, bueno, estela, edo gure psikologoakin hitz egin nahi bali badute, en fin, orain ere daukagu asmoa egiteko psikologoakin banakako saioak, zere, bueno, gure psikologoa egoten da pixkat, bueno, gure taldea koordinatzen, ez, laguntza taldea. Eta, bueno, gure asmoa da ere, bueno, beti ez da egia da, bueno, denok ez garela berdinak, eta batzuri gehiago kostatzen zaigu, besteen aurrean gure arazoak edo gure sentimenduak kanpora ateratzea, eta, bueno, gure psikologoa prest dago hori zerbitzu hori eskaintzeko, eta, bueno, hortan gabiltza ere, orduan, bueno, zer eskaintzen dugun, bueno, eskaintzen ditugu gauzak, eta, bueno, egia da, dudan bat balin badauka edozein familiak, deitu dezala eta esplikatuko diogu. Eta batez ere, diagnosiaren inguruan ere, ez, pixkat bideratzen jakiteko eta nondik hasi eta... Eske diagnostiko horrek gaina dakartza beste gauza asko, dependentzia dakartza, bueno, igual laguntza teknikoak behar dituzu, udaletxera joan behar dezu, nondik hasten naiz, baloratu egin behar da, ze laguntza daude, bueno, horren inguruan ere, bueno, gu dakiguna edo ikasi duguna, besteri erakusteko prest gaude. Eta agian aurkituko dituzten ez oztopoak aurretik seinalatu eta alden einean saiestu edo bueno, edo beste era batean. Izaten da bajo, emakume bat hartuko dut, edo nola egingo dut, edo, bueno, edo persona naukana jo nintzait, eta ez dakiz zer, eta nola, eta, bueno, udaletxea bideratzea ere, dala, bueno, diru laguntzak, eta lortzeko atea hori da, bueno, hori ere askok ez dakite, nola hasi bide hori, eta hori, bueno, dakiguna erakutsi. Badago hemen gidan, zerbait oso politxa, bueno, beti pentsatzen dugulako, ez? Honen inguruan hitz egiten dugu, eta pentsatzen du,
pertsona horiek nola garbitu, nola zaintza hori, baino beti ere gauza, logikoa da bezala basikoetan. Baina hemen esaten du, Alzheimerra duen norbaiti opari bat egiteko ideiak. Ez da? Hiru fasetan, Hiru fasetan, fase harinan daudena, moderatuan edo larrian. Eta esaten duzu, jakina, nola ez ba, ez? Opari bat egiteko, baino akaso, eguneroko bizitza horretan baita, ez? Biziraute prozesu horretan, agian hain txikiak eta hain handiak diren detaileak ere azten zaizkiguelako, eta zuek hortxe jartzen ari zarete fokoa, handian, txikian eta denean. Bai, igual ez da importanteena, baino de bai detaile bada, ez? Dena ez dalako beltza. Eta gaixotasun bat duen pertsona bat dela, baino pertsona izaten jarraitzen duela. Bai. Joan den astean ere egin genuen kulturetxean pelikula bat, filma bat bota gendun Itukien eres, Mercerorena, eta atera ginen den ia danak negarrez, baina oso potentea da, eske ikusten da, nire kasua adibidez, nik aita daukat, eta nola juten dan, ez, deterioro hori nola, eta egoitza munduan, eta nola, oso potentea izan zen, eta egia da, dauka hiloa bat, eta arek nola zaintzen duen, zenbat maitasuna ematen dion, hori oso polita izan zen. Eta hortik ere, horrelako gauzak egiten ditugunean ere, jendea inguratzen zaigu. Zeren igual junta pelikula ikustea, gaia interesatzen zaiolako, baina zu presentatzen zea, buru bihotzez bezala, eta ez dakite. Eta orduan, hor gaude, Eta pentsatzen ari nintzen gainera oso pedagogikoa dela gizarte guztiarentzat, zenaiz eta zure etxean agian horrelakorik ez izan, zu kalean zaudenean topatu egiten zera pertsona hauekin, eta familia hauekin, orduan pertsona hauekin empatia, areagotze aldera eta beste begiratu batekin, hausnarketa egite aldera oso interesgarria da denontzako. Denontzako, bai, zeren, gaur igual ez daukazu inor, baina igual bihar, bai. Egoismo puntu hortatikan, baina bestela ere, pertsona horiekin elkar bizitzen gara denok batera, eta bakoitzak gurea ditugu gure gauzak. Edo zure lagun baten ez, eta tratatze hori, eta harreman horiek nola eraman, eta empatizatu personak pasatzen ari danarakin, zeren beti esaten da, guk igual ulertzen garela bata bestea, zeren hablamos el mismo idioma. Badakigulako zer gertatzen ari dan etxe hortan. Eta, sentimentuak eta horrateratzen dian gauza guzti horiek, igual zuk ja pasa dituzu edo ez. Eta horrek ere igual beldur ematen dizu ere. Ez? Segun ze fasetan zauden. Jakin, eta pentsatzen ari nintzen ez, lankide bat adibidez, agian laguna ez dana, baina naberitzen duzu zerbait pasatzen zaiona, eta, jakiten duzu etxean norbait horrela duela. Zu ere, zein nagusi, zein lankide, zein izan, baita ulertzeko pertsona horrek denborak nolakoak diren, desberdinak direla emozionalki, eta kronologikoki ere, azkenean, zaintza batean sartuta dagoelako. Oso gaixotasun gogorra da oso. Galtze hori, zeren personari galdu egiten dezu, zuk duelo hori aurretik egiten dezu. Eta hori norbeak kudeatzea ere zaila da. Mertxe Errute Artolazabal gurekin izan dugu, hain zuzen ere buru bihotzez elkartearen inguruan aritzeko. Zalantza asko geratuko zitzaizkizuen, batzuk argitzen saiatu gara, eta ondo asko argitu dizkigu gainera Mertxek, baina burubihotzez.eus webunean informazio pila daukazue, eta esan dugun bezala bertan kontaktua, harremanetan jartzeko modua, burubihotzezabildua@gmail.com, edo telefonoz ere, 688-660 Beraz, gonbitea, hau Tolosaldeakoak zareten ontzako, baina urrunetik entzuten gaitu zuen eta horrelako egorak dituzuenok ere akaso pentsatuko duzue. Tira, guke, Busturialdean horrelako zerbait sortu beharko genuke. Ziur gaude, Mertxe eta bere lankideak oso gustora bilduko direla zuekin eta lagunduko dizuetela zuen bideoiek ere sortzen. Beraz, hemendik gonbitea, behar duenari ere eurekin harremanetan jartzeko eta eskerrak zuri, Mertxe, gurera hurbiltzeagatik eta egiten duzuen lanagatik. Zuei ere, zen, olako gauzak ikustarazi egiten dute, errealitatea zein dan, ez? Mila esker. Eskerrik asko. Bagoaz aurrera oraindik baditugu eta gauza askotxo kontatzeko. Bigarren kafean 6 arte, hementxe, Naiz irratiaren sintonian.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Desenfundo mis palabras tan despacio como puedo viéndote. Leo propaganda del sol sobre tu cuerpo al atardecer. Aparcados muy cerca de un río que sonríe igual que tú. Amanecer y verte anochecer. Si ayer y hoy nos dan la espalda como amantes que se van, siempre quedará mañana, la mañana de mañana, junto a ti, junto a ti. Cuando no sean noticia las canciones que escribí pensando en ti. Cuando mi contestador esté vacío de gente que no me amó, aparcado en el fondo de tus manos, empiezo a vivir. Vamos a gastarnos unas cuantas noches más a las calles más oscuras y gastadas de Madrid. No he dudado ni un momento, ni un solo momento de tu amor, de tu amor. Quiero verte amanecer y verte anochecer. Si ayer y hoy nos dan la espalda como amantes que se van, siempre quedará mañana, la mañana de mañana, junto a ti, junto a ti. Cosas que no he conocido ni conoceré. Dejaré de hablar más alto para hablar más claro de nosotros dos. Hay mucho más de mí en ti que lo que queda dentro de mí. Iremos a gastarnos unas cuantas noches más a las calles más oscuras y gastadas de Madrid. No he dudado ni un momento, ni un solo momento de tu amor, de tu amor. Quiero verte amanecer y verte anochecer. Si ayer y hoy nos dan la espalda como amantes que se van, siempre quedará mañana, la mañana de mañana, junto a ti, junto a ti, junto a ti. Eta ni dagoeneko agurtu egingo naiz, baina Goiuritan Maitenarekin arratsaleko 6 arteko bidea egingo duzu. Ondo asko gainera. Nork egiten duen lan, guk bakarrik egiten dugu. Beharrezkoa zen, noi argi ustea. Bai.
Agur Voldemort. Gaiztoak zeate gero. Hala, entzuleok bihar arte jarraitu hemengo Julira Maitenarekin eta Arrate Fernandezekin laizter. Keep calm and bigarren kafea. Emakumeen ahotsak beti egon dira hor, baina askotan ikusgarritasunaz gain, entzungarritasuna ere falta izan zaigun. Gure ekarpenek gizartean behar eta merezi zuten tokia izan ez dutelarik. Baina ahots horiek ere badute hotsetik, zaratatik, aske izan nahi duen barneko burrunbilotik. Pribatutasuneko lanetatik, publikotasuneko ogibideetara salto egin nahi hori, emakumeentzat beti izan da erronka bat baino gehiago. Bizirauteko prozesu sakon batean bihurtu da. Izanak eta izanen, gara munduko biztanlean hor ere. Dantza jolasetak kantu, festa bizia hitz batez, lana ere maite dugu ezinbestez. Gure gorputzek eta arimek espazioa ere gurea dela gogorarazi behar une oro. Bikoitza erakutsi behar prezio erdian. Izan behar, ez izateari uzteko. Profesionalak garela aldarrikatu behar gure ekintzek horixek garden erakusten dutenean. Hainbat harri motxila berean, baina erresilientzatik ere asko dakigu, mendeetan horrela entrenatuak izan garelako. Baina baita maitasunetik eta komunitatea saretzetik. Beste modu bat dugu. Agian orain sekula baino gehiago mundu honek behar duena, eta feminismotik dator, irmo eta geldiezin. Guzti hori ikertu eta islatu nahi izan du Arrate Fernandez itxaso zinemagileak, euskal kulturgintzan urteak daramatza dantzan, publizitatean, antzerkian eta ikusentzunezkoan besteak beste. Berak ondo daki zer den aurretik aipatutakoa, bere ogibidean arlo asko uztartzen dituelako eta beste emakumeen ahotsak eta hotsak bildu dituelako. Paredikidetasuna, elkartasuna, elkarbanatzea, kontziliazioa, hitz hauek egunerokoan nola txertatzen diren ulertu nahi izan du. Ikusentzunezko artxibategian emakumeen testigantzak ez zirela behar bezala bilduak izan ohartu ostean. Hauek ere galdu daitezkeen ondarea direlako, memoria. Eta hori saiestu nahian plazaratu du gure hotsak dokumentala. Kaixo, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon, Maitena eta Gujuri eta ikusentzulei, noski? Bueno, plazerra da zuek gurean, zu gurea, zuek esaten dut gure hotsengatik. Ze hainbeste emakume daude. Dokumental honen atzean, naiz eta, zu gida, zuzendari, zaren enean. Emakumeen lan mundua aztertu nahi izan duzu, eta lan esaten denean unibertso ere esan dezakegu. Nondik jaio zitzaizun behar hori? Justu dokumentalekin hasi nahi nuen orain dela 3-4 urte edo gutxi gora bera, fikzioa egiten ari nintzen, oso harrera eduki nuen ere azken laburmetraiarena, begin ninen koreografiarena, 5 hizkuntzetara itzuli zen, eta beste unibertsoko herrialde ezberdinetara iristeak bultzada bat eman zidan hasteko egiten luzeren bat, ezta?
Eta orduan, baneukan gidoi bat baino gehiago dokumentalak egiteko, eta bazeuden eskuartean gure hotz, eta gero eneuzkan beste batzuk, baina, bueno, horiek ez zuten izan subentziorik, eta horregatikan hortazkat nolabait aparkatuta edo hor gordeta ganbaran, ez da? Baina agian noizbaiten eta aurkitzen badut norbait duela interesa, agian argia izango du, gure hotzek eukidun bezalaxe. Zenbat proiektu, barkatu arrate esan nahi nun, zenbat proiektu egongo diren oraintxe bertan armairuetan izkutatuta finantzazio faltarengatik. Asko eta urteetan zehar ere, ez da? Arrate zu ondo dakizu hori, ate joka ibiltzen baitzara askotan, hori, aukera bat baino gehiagorekin, ez da? Zaila da. Ni hasi nintzen mendi honen hasieran 2000 urtetik aurrera hasi nintzen, eta ibilbide horretan jada 21 urte pasa dira. Pentsa, esperientzia handia jaso dut, baino nik esango nuke denbora aurrezkoa dela, egon behar dula implikazioa, ikusentzutekoen legea orain dela gutxi parlamentura iritsi zen, eta ez du segidarik. Eta nik usten dute horren atzean eskutatzen da eskoletan, institututan, unibertsitateetan, egunero irakasleak eta behar dituzte materialak ikusentzutetakoak. Ez da bakarrikan arte ikuspegitikan edo baita ere edabide edo kazetaritza mundutikan jorratzen, baizik eta esan dezakegu Euskal Herriko giza zientza guztietan. Bai elkarte, izan daiteke bezala Aranzadi edo ikerketa lanetan dabiltzan leku askotan gabezi hori dago, eta nik uste eskaera zen Euskal Herriko kulturgintzak ekidu atzerapena handi bat, ez da bakarriko bidagatik. 2016an Europariri kulturala izendatu zen Donosti, eta garai hartan inbertsio oso potente bat egon zen, eta zorionez gauza asko egin genitun. Baina horren ondoren berriro aldapa bera hasi zen, eta tekniko asko eta langile asko nolabait lanik gabe gelditu zen. Nik uste pandemiak agerian utzi dula zergatik gertatu dan orain are gehiago horrelako murrizketak eta horrelako lan esaten duen bezala goiuri aparkatuak edo ganbaran gelitzearena. Horregatikan, nik usten dut ezinbestekoa dela serio hartzea, heldutasunez eta hitz egitea. Zeren azkenean hortan datza sindikatu eta elkarte erakundeen zeregina edo ardura, ez da? Guztiok gizartean ongizate hori 2016an aldarrikatzen zen bizikidetza gaia nagusia, ez? 5 itsas argi desberdinetan gurutzatzen zen, bakea, gero zegoen baita ere kultura, zegoen hezkuntza, zeuden hainbat, esan dezagun eremu oso garrantzitsu eta eremu bakoitzaren azpian sektore pila bat gehiago. Orduan, bizikidetza gaia 2021an, oraindik orain, garatzen ari gara, eta horretarako behar dugu guztion elkarlana. Zu gainera oso ondo dakizu, esan bezala kulturako arlo desberdinetan lan egiten duzu, arlo asko uztartzen dituzu, bateratzen dituzu dantza dela, antzerkia dela, ikusentzunezkoa. Beraz, zu ere dokumental hau egite aldera pentsatzen dut guzti horrek lagungarri izan zaizula, ze azkenean 14 emakume bildu dituzu, gehiago omen ziren listan, konta iguzu, ze zu hemen dokumental honetan sektoreko erradiografia bat egiten duzu, denetari dago, dantzagintza, olerkigintza, ilustraziogintza, literaturgintza, eskulturgintza. Nola egin zenuen lista hori edo emakumeen bilaketa hori? Eta goiurik zerbait esan nahi du. Bai, erabaki dut hobe dela tiserra ikustea edo entzutea, edo biak, eta gero galderari erantzutea. Zoragarri deritzotze gaina jendeak. Testu inguruan jartzeko. Hori da, ideia hobeagoa egingo du, bai horixe. Oraintxe ikusi eta entzun dugu. Batzuk entzun egingo dute eta besteak ikusi eta entzun. Uste dut aski punk nintzala espirituz, eta literatur munduan bederen
halako gogo bat gauza guztien errausteko, euskaintzeko, bertan behera botatzeko. Eskubide reproduktiboak, sexualak, abortuaren despenalizazioaren aldeko movimentu horiek. 30ko hamarkadan ni hasi nintzen garapen agente bezala hemen baztanen, eta landa eremuan lan egiten du, eta nik sinesten dut taunitz landa eremuak dun poderean, eta hor emakumeak eta gaur egun gazteak ere badugu haunitz errateko eta egiteko, Emakume bat eta oso kasu hurbilak bizi izan ditut, aurkezten zen katedraduna izateko eta ez ziotela ematen plaza. Eta ez zegoela argudiorik, argudioa zen matxismo puro y duro. Mugimendu feministako militanteak ginala ia deabrua bezalakoa, momentu horretan feminista zinala esatea ia zan pekatu bate konfesatzea. Todo el inicio de los 2000 tenemos otra vez a toda la curia, todas las manifestaciones contra el aborto. Era como un retroceso de derechos de la mujer, así que los estábamos viendo atacados. Ez zen ikusgarria feminismoa, baina feminismoa eta feminismoek, zen ez da bakarrik feminismo bat, feminismoek eta mugimendu ezberdinek, ari ziren batzen nolabait, eta lortu zuten adar edo borroka edo gai borobila zeharkatzailea. Eta izan zen indarkeriare matxista. Eta horren kontra borrokatzen. Legeak ez zuten jendartea aldatzen. Legeak jartzen zuten marko bat, baino beste gauza batzuk aldatu behar zirela jendartean lortzeko emakume guztiak, eskubide guztiak eta garantia guztiak izatea gure eskubide soziala, gure lan eskubideak eta gure eskubide reproduktiboak eta guztiak pizkat bermatzeko. Etxalde mugimendua sortu zen eta elikadura burujabetzaren eta nekazaritza iraunkorraren aldeko mugimendu bat da eta hor buru belarri sartu ginen. Neurri zorrotzagoa behar direla eta zehatzagoa kultura babesteko, formatuei dagokionean bertsolaritzak garapena handia izan duela, beste disiplina askorekin nahasteko eta elkarri gurtzeko interesa izan duela. Mende honetako lotsarik handiena geldituko dela historian, atzerritik iesi etorri den jendearen trataera. De los principales avances que ha hecho el feminismo en los últimos años ha sido el de entender que tiene que ser interseccional, ¿no? Que tiene que tomar en cuenta todas las opresiones y que por mucho que todas las mujeres estemos en una situación de opresión, no todas estamos en la misma situación ni en la misma posición. Baina feminismo mota batzuekin kritiko izan naiz, nola pixkat hasiera libreago baten aldeko mugimenduan eta asko ibili naizen, iruditzen zaidalako hor dagoela denaren jatorria. Nire ametsa Euskal Herrientzat, iparralde eta hegoalde artean lan egitea. Entzun ditugu besteak beste Alicia Aleman soziologoa, Maili Zubeldia irakaslea, Seaskan musikari eta abeslaria, Matilde Iturralde euskal emakumea parlamentarioia eta sendagilea ere bai, Itxaro Borda idazlea, Maite Aristegi abokatua, senatarioia eta baserritarra izandakoa, Arantza Urkaregi, esan nahi dut, nola emakume sorta hau lortzen duzu beraiekin harremanetan jartzea eta nola helarazten diezu proiektu bera eta nola jaso dute, nola izan da prozesu, ze azkenen prozesu kolektibo batean bihurtzen da guztia hau, ezta? Sorkuntza kolektibo bat da. Bai, Maitena, esan duzun bezala, sorkuntza kolektibo honetan partaide hauek egituratu nahi dituen ikerketa lerroa da lehenengo sektorea, bigarren sektorea eta hirugarren sektorea gure gizarteko egitura sozioekonomikoaren oinarritik hasita
Eta horrela, hasi nintzen ikusten sektore bakoitzean zen nolako lanbideak dauden eta baita ere zenbat emakume Euskal Herrin milaka daudenak lanpostu batean, baina ibilbide oso oparoa izan duena ere, eta esaten duen, Euskal Herriaren organigrama hau nolabait aztertu behar dugu, bi mendeen arteko zubian izanik, jakin behar dugu, nola izan den sektore bakoitzan lan merkatua eta aldi berean egin nuen beste laginketarako nolabait ezaugarria izan zen, belaunaldi desberdinetako emakumeak barneratzea, kontatzeko gero historikoki hemen tiserrean, eta tiserra hau zarra da, daukat berri bat, irudikin, azpitituluekin, eta horrela orduan hori sorpresa bada, laizter alko nuke baita ere zuei ikusarazi, eta azken finean ikusteko hamarkakoitzean nola bizi dugun belaunaldi desberdinak, eta esan dezun bezala guztiok elkarrekin lotuta gaude adinagatik, eta herrialdeagatik, eta hizkuntzagatik, eta hor aldagai gehiago daude jolasean. Orduan, naukan tela handi hau, eta esaten nuen, orduan egituratu egingo dugu, eta gehien bat inuna izan zen sondeo bat. Eta sondeo horretan agertzen diren emakume horiek dira hautatuen artean hautatuenak, naiz eta beste batzuk egon, eta proposamena luzatu, baina 80%an baiezkoa eman zidaten lehenengo momentutik, eta nik txalotu nahi ditut, eta zoriondu nahi ditut, beraien presentzia eta hotxa jartzeagatik, eta niretzako izan da, esperientzi ahaztezin bat, eta aldi berean, beraien esperientzi eta bizipen guztiak emateagatik eta balio izateagatik dokumentala hau egiteko, ez da. Orduan, beraiek komentatu nienean, ze ondo, baino, gai honen inguruan gainera, eta konturatu nintzen, beraientzako zala aukera on bat, zeren eta daukate gauza asko guri kontatzeko, eta gaur egun edabideak daukate komunikatzeko modu bat, ez, leheno transmisioa ezberdina zen, ez da, baina gaur egun Euskal Herrian behar ditugu horrelako iturriak plazaratzeko. Ez, gure egoera, kasu honetan lanaren inguruan, baina gero paraleloki kontatu nahi dut ere, eta hor ikusi duzute, nolabait lanbide berri batzuk eta emakume eta gizonezko berdintasun teknikari desberdin ere badaudela, eta horiek testuinguruari ematen diote baita ere aportazio historiko bat, zeinetan lan munduan egin diren burrukak edo eskubideak eskuratu edo aldarrikatu edo aurrera eramateko bidea izan da. Eta horregatik feminismoaren hildoak izanen dira nolabait paraleloki historian kontatzen dena. Pixko bat hori joango zarete beraien ahotsetik ulertzen eta bizitzen, eta dokumentala asmo horretan bilakatu da momentu honetan. Eta zer garrantzitsua den, alde batetik gure historia ezagutze aldera. Zenbat aldiz hitz egiten dugu, baino agian ez gara oinarritzen datu zehatzetan, edo testigantza zehatzetan, hor benetan egon zirenei, so eginez eta kaso eginez, ez? Eta kasu honetan, emakumeen ahotsak dira, hotsak. Zergatik gure hots eta ez gure ahots adibidez, nire datorkidan gauzatxo bada, baino zergatik hots hori? Zu ezara lehenengoa galetu didana, askotan eta omen sartzen dira didaktikalariak, euskal filologoak, itzultzaileak, eta esparru hortakoak, gure ahotsa zeren ez dudan jarri, edo printzipioz ni jo dut etimologikoki hotsa eta ahotsa sortu aurretik hots existitzen zen. Orduan da oso hitz antropologikoki esan dezakegu aurre historiakoa. Gauza da, garaiaren garaia eta mendez mende gure hizkuntza eraldatzen juntzen, eta egon nintzen baita ere hitz egiten neurologoekin, eta beste espezialista batzuekin, ez da, nolabait gure garapen linguistikotaz arduratzen direnak, eta horiek esan zidaten, ez dara bakarrikan ahoz, hitzez, esaten deguna hitzaren esanaia. Baizik eta guk ahots gehiago ditugu gure barruan, eta horiek dira gure beste belaunaldiek eta
pasa digutenak. Eta horregatikan gero dokumentalean ulertuko duzute amaieran zergatik hots hori. Eta hots hori da norbera daukana, baina beste hots batzuk barrutik sortzen dizkiotenak. Eta jolas horretan, esperimentazio horretan, hotsa, ahotsa eta beste hitz guztiak joan dira bizitzan zehar historikoki gure komunikazioan barneratzen. Eta pentsatu dut kontutan hartzia. Dagoen bezala euskera eta daukagun hainbesteko erreparo eta aurreideiekin, aportazio historiko horretan arkeologikoa edo baita ere antropologikoa sartu nahi izan dut, soziologikoa dena batera. Zekarpen baliagarria gainera, zuk diozuna transmisioaren inguruan ari gara. Hau da, honek ere balio duelako, ikusentzunezko hau, erreminta gisa ere bai, ez hitzaileentzako adibidez izan daiteke, ez bakarri pentsatzen dut zinemetan jakina baiez, plazerra izango dalako, historikoki emakume hauen ahotsetatik eta hotsetatik, zurrunbilo edo, horretan sartu eta akustikoki denak batera vibrazio berean, informazioa lortze aldera. Baizik eta heziketatik ere badator, badu nahi hori, Arrate? Printzipioz, nik konturatu naiz, azkenean elkarrizketa guzti hauek egin ditudanean, eta edizioan denbora desente pasa dugu, eta gogoratu nire Elena Núñez izan da nire editora, parte hartu dute hainbat tekniko baita ere ekarpen hau egiteko, eta nik uki dut eskuartean 14 webserie bat egiteko moduko 14 ataleko dokumentala zan asmoa eta orduan proiektua horrela aurkeztu nuenez eta subentzioarekin bat egiteko horrela bilakatu da, baina printzipioz nik askotan beste edizioko eta teknikoek esan izan didate, hemendik ateratzen zaizkizu 14 dokumental gutxienez eta orduan didaktikoki eta esan duzun bezala, gure gizartearentzako aberastasuna handia izango litzateke esparru desberdinetako lan sektoreko emakume hauen begirada eta ikuspegi hori entzuteko, zeren eta asko gaude Euskal Herrian da Euskal Herritik kanpo ere, ez dugu ahaztu behar diasporakoak eta guztiak, eta nik usten dut denoi ateak eta leihoak irekiko zitzaizkiela. Printzipioz formatu honetan aurkeztuko dut, baina nire ustez ekarpen honek esan nahi du Euskal Herrian asko dagoela egiteko, behar degula benetazko logistika eta baita ere estrukturak nolabait egiteko alorrez berdinetan ikerketarekin lotuta dago zuk hezkuntzaren bitartez esaten dezun bezala. Nik uste dut unibertsitatean eta institutotan eta eskoletan eta gaur egun sare sozialak daukate nolabaiteko 70 edo 80 erabilera, eta erabilera horretan arazo handia dauzkagu euskal edukiekin lotutako informazioarekin. Orduan, hau ekarpen bada kasu horretan ere bai, zinema eta aretoetan ere bai, eta nik uste izan daitekela giza eskubideen horreketarekin lotutako lehiaketetan bat egingo luke. Orain zinemaldian egon gara kursalen aurkezten beste dokumental bat, egon zela bertan ekoizpen laguntzaile bezala, eta dokumental horretan ere baita jorratzen ditugun gaiak, baita ere zigarriak dira, didaktikoak dira, eta nik usten dut ikuspegi berri bat dagoela filmatzerakoan behar berriak sortu dirako Euskal Herrian. Eta egunero dauzkagu milaka pertsona itxaroten informazio hori, ez da, eta orduan formatuak, edabideen formatuak ere, eta hemen kasu honetan nik kazetaritzatik jorratu dut. Irutzen zait, nik egin dudan formatoan, kazetaritzari garrantzi gehiago nandartzaiola, nolabait edukietan oinarrituta, eta ez izatea zerbait saltzeko, edo, nola esango nizuke, gaur egungo programei falta zaie pixko bat xaltxa, ez da? Eduki berria, pertsonal berria, errepikapena asko errepikatzen da, baina guk behar dugu informazio berria, bilatu behar dana horretarako da talde berriak, ekoizteko borondatea, baita ere elkarlana, eta modu horretan izango ditugu hezkuntzan, kulturan, eta gure gizartea osatzen dugun guztiontzako, alorrez berdinerako informazioa eta dokumentazio zentroak esango nuken. Egon naiz artxibategietan,
dokumentazio honetan elkarrizketari apaintzeko jarri dizkiot argazkiak eta irudiak eta ikusentzutekoak eta horretarako joan naiz hedabideetara. Gertatu zait epidemia garaian arazoak gehiago zeudela horregatik, baino baita ere txalotu nahi dut hemendikan berria, argia, baita ere Arantzadi Zientzia Elkartea, Emagin, Pikara Magazine, Euskal Herriko Unibertsitatea, dauka zerrenda bat oso handia, beraien ekarpena ere dokumentala honetan joango da, eta guztiak daukate helburu berdina. Hezkuntzarekin, kulturarekin esaten dugun bezala, errepikatuko du didaktikoki, informatzeko, komunikatzeko, eta era berriak daudela, eta horiek egiteko jendea dauka itxaropena handia, eta egin behar da, nolabait gure erakundeetatik transmititu hori ere baita, elkarlana behar dugula, guztion artean, ekoizteko gauza berriak eta ilusio horrekin. Ez nolabait politizatzen, ez? 80ko hamarkadan joera hori zegoen, eta gure genitun, sozialki hainbait arazo, ez? Baina gaude 2021an, badauzkagu errekursoak, badauzkagu gaitasunak, badaukagu jendea ditua, daukagu egiteko programa berriak eta ausartu behar gara eta inbertsioa ezinbestekoa da, eta baita ere, eta nik uste aipatu nahi dut, nik itzulpenak erderaz egin ditu gazteleraz eta LSS ere bai, ez? Eta nik ikusten ditut hainbat esparru, komunikabideen barruan edo kazetaritzan eta erabideetan eta daramagula agian 20-30 urte ez dana serio hartzen aspiratziena eta hor arazo handia dago. Eta egunero erakunde edozeinetan, enpresetan, elkarteetan, ezinbestekoa da bi hizkuntza ofiziala bermatzea. Eta naturaltasunez, hortik sortzea eta hortik saretzea, ez da? Zezu azkenean oraintxe aipatu duzun lista horretan, laguntza handia jaso duzu, baina egia da, eta guk off the record esaten den bezala, ez? Telefonoz ari ginela ere, komentatu dugu eta esaten zenuen, informazioa bazegoen, baina hildako emakumeen inguruan. Hau da, ja pasatakoak, ez? Bizirik daudenak, alegia euren testigantza jaso gabekoa zen. Orain arte, eta hori ere esaten digu, ez? Ematen digu zenbait pista agian nun jarri beharko genuken atentzioa eta ausardia zuk hitz hori erabilituz moduan. Irudietegi horretan, nik oraipatu nahi dut eta aintzakotzat hartu dut gure atzetik etorri dian emakume guzti horiek. Nire bilbide pertsonalean oso txiki-txikitatik, Bernardo Atxagan ama gogoratzen dut, eman zizkidan bere liburu guztia. Etxea liburu guztikin, eta nire ama, baina nondik ekarri dituzu? Claro, liburutegitik ezin ditut hainbeste liburu atera, ez? Bakarri mailegatu ziteken bat, eta ez dakit, nik uste niri gogoratu nahi ditut Andre guztiek egindako lana, hoi adibide txiki bada eta eskuminak eman ere familia guztiari, baina guztioi, eta gu hemen gaude, beraiek gatik ere, eta guk ari gara egiten besteen gatik. Eta pixko bat, mezu hori badaukan ere dokumentalak transmisioarekin lotuta, eta baita ere, esango nuke, badaukagula oraindikan egunerokotasunean, nik ez nuke egingo bereizketeriarik, pertsona gera, ez, emakume eta gizonak, baino, oraindik egunerokotasunean ari gara alegintzen bizikidetza natural hortan aritzea eta horregatik guztion ahotsa tartekatzea, partekatzea, errespetatzea, sentitzea, kontutan hartzea, izango da gure aprendizaia eta gure irakasbidea eta ikasbidea. Baina guztion artean egin beharko genuke, goxotasunez, eta esan duzun bezala, oso testingantza gutxiago dago emakumeenak, eta orduan horrek ematen digu emakumearen legea, berdintasun legea, joan dira plan ezberdinak sortzen, emakundetik erakundetara, baina horrek prozesu horretan langintza gehiago eskatuko du gizartearen baita ere konplizidadea egon behar duelako. Eta neurri batean nik esango nuke, nik behintzat jarraitu nahiko nukela egiten entziklopedia bat emakume hauekin ere. Eta beraien informazioa nolabait txertatzeko eta guztion artean egiten badugu, gure beste belaunaldiak edukiko dute oraina bat asko aberatsagoa. Da, eukitzea coaching positibo hori,
egin dezakegula gauza berriak eta sinistea eta baita aintzakotzat hartzea eta behar diran baldintzetan, Baldintza duinetan, hori da. Baldintza duinetan, ez horrelako inpaktua garrantzitsua duten, ez, proiektuei alegia, bagian apostua, ez, ekonomikoki ere handiagoa izatea ez legoke gaizki. Azkenean ere pertsona gehiagoetara iritsi gaitezkelako edo gehiagoen testigantza jasotzera ere. Beraz, ekonomikoa ere garrantzitsua dela. Askoetan, ez, giza eskubideen inguruan hitz egiten dugu eta ematen du afektibotasunarekin zerikusia duena sentimenduekin, ez gizartearekin eta zaintzekin, ez, ekonomikoa ere bada zaintza. Bai, aipatu dugu, kontatzeko asko daukagula eta daukatela emakume hauek, eta entzuteko gogoa ere badugula, bai. Ea erakundek entzuteko gogo bera erakusten duten. Hori da proiektuak iristen direnean, ez da? Entzun dezatela mesede momentu horretatik hasita, ez da? Gauza asko dauzkagu kontatzeko? Gauza asko, partekatzeko, kontatzeko, egiteko, sortzeko, denetarik dago oraindik eta bizitzeko. Bueno, Arrate, plazerra izango da, kontatuko diguzu nola doan guzti hau, nola garatzen zoatzen, 14 dokumentalaterako te dituzun edo ez, edo bigarren fasea zin izango dute den, gu hemen beti gonbitea luzatzen dizuegu, plazerra delako zu bezalako pertsona bat, sortzaile bat eta profesional bat izatea gurekin, eta nahi dezunean, bigarren kafea, hirugarrena hartzera etorri behar duzu, baina hurrengoan, pertsonan, etorri zaitez, favorez, Gaina bigarrena derrigorrezkoa izango da, ze aipatu digu teaserra prest duela, teaser berri bat hortxe dagoa nunbait, beraz, atera behar dugu ganbaratik. Hori da, zuk abixatu. Aintzakotzat hartuko dut esandakoa, zeren ni ere, beti ere, joan izan ez zuen estudiota elkarrekin gertutik egitea horrelako elkarrizketak, eta pentsatzen dut hau guztia amaitzen danean, eta badokadan ez laizter esku artean estrenorako eta teaserra eta guztia, eta azken berri guztiak emateko presnago. Noski baiet eta gerturatzeko. Zoragarri, Arrate. Bai, berdin, niretzako ere zoragarria. Eta unkitu diaze asko teaserra jartzen bilizaretenean. Mila esker, benetan. Ze ondo. Ba, eskerrik asko, Arrate. Arrate Fernández Itxaso, gure hots dokumentala plazaratzea doa, mesedez, denok azti ibiliko gara, jakiteko nun eta nola ikusi dezakegun, hemendik gutxira, Arrate? Nik urte honetan seguru. Orain gaude irailean eta ja badaukat gutxienez bilkura egiteko momentua eta orduan bai bialduko dizudala kukua eta guztiok aukera izan dezazuen ikusteko noski estrenua eta estrenuaren ondorengo guztia eta egingo dugun agenda. Komunikatuko dizuet. Oso ondo, adibiliko gara orduan. Mila esker eta zorionak egin duzunaren gatik. Eskerrik asko eta jarraitu ezazuela holako programa hain maitagarriak egiten. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.